Zirrikatun. Zirrikatu zer nahi da benesan? Erdi txitxe. Erdi iraitxe. Biai beste jatu. Erdi iraitxeati. Bestari? Loko txiki txiki xela gata, zirrikatu nati lagati. Ati erdi iraitxe. Bestari. Hor bitxarte badani. Bestari. Gauza bat, ate bat, ero, ba, ez da nien itxitxe del todo. Ez da. Itzerrekature, ati, erdi itxitxe. Pipilinu txikixe. Pipilinu, pipilinu. Pipilinu, mi. Bai, txikixe. Pitu zateta ondarrun. Pitu. Txikixe. Ati jai pipilinu eta Andraskai pitxitxu. Mutia eta garren hasi hau zi. Pipilinu umia izango dago, kontitxu. Amentsak hauena mutiak. Pitu. Pipilinu txikixe. Zona txikineaz. Famau, ona, ona, abile. Ospetsu isatimu. Famau, famazu, kampioi. Abil. Gauza baten ona isati. Bondo, etxe zunin gauza bat. Zehozitan famau zazenin, ba famau, ona isati zehozitan. Famau, kapazidade handiku ero, bai. Ona zazela. Ba, gauza bat ondoa itxen dakixena. Famau, ba, berezto, beran isati, ba, danetan dala, famau. Abile. Famau, ba, fuera de zerieku, zango. Trumpaie, trumpaie, trumpaie. Golpi. Trumpaie, golpi, burun. Trumpaie, estai. Txintxoi. Trumpaie, golpi. Ba, golpe bat hartute, koskorra orten. Kaskarreko. Txintxoi. Txintxoi. Trumpaie, golpi. Trumpaie, jauztez azeren hartazun izo manti, normalin bekokixan. Golpi. Bekokiko zauri bat. Borra garrixe, demaza, fukendu paretik. Borra garrixe, odioso, erderaz. Ezagerau. Borra garrixe, bi erata, bat izaleke, gauza hona morun, gauza edarra, gauza handixe. Estai, estai. Gauza eskaz morun, ba, no eze, gauza txarra handi bat. Borra garrixe, gauza eskaz bat, ez? Estai. Estai. Bora garrixe, ba, zinez gaitza. Bora garrixe, ba, gauza, bora garrixe, ba... Markatik fuera kutxango litzaken bora. Endu paeteku, zeak ez dala lagoik. Txitsipotxin, askotan. Nosin behin. Lantzin behin. Txitsipotxin, ala nola. Askotan. Ba, tarteka, tarteka, edo askotan. Askotan. Txitsipotxin, zarri-zarri. Askotan, erdiz purdizka. Txitsipotxin, ez da, txitsipotxin. Askotan. Txitsipotxin, kalan, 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 txitsipotxin, kalan, kalan, basarri. Diarrotza gare txikatara behin, bai, diarran diskusinioin txendizen zaratak ero. Diarrotza, ba, zati ero, nara gu. Txixu. Txilixu, etxi. Ba, diarran dian dixe. Diarrotza, ez, diarrotza ez. Ez. Txinixoka. Bronki. Diarka, deik, fuerte. Txilixoka. Diarrotza gauza fuerte zatezun. Ba, txilixoka. Ba, diarrotza, zaratan dixe dani. Zaratan dixe. Diarrotza, zarati. Horri emun, laga. Gauza bat egin bajamonik ez zein. Laga, haitzen zegoa zena la. Laga. Horri emun, baina laga. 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 Ba, ez duzunin nahi endrereik, ba, ez da dizun, herri emotea, no? Eta herri emotea zu. Laga. Herri emun, balateko. Zat laga. Disko zinei bat para, txo, herri, zato gazta horre zain. Estai. Estai. Estai.
harri emotxasun ze ez dakazu zerenik. Kikirri euki, zentutien da? Kikirri gorra. Kikirri euki, gorra. Ondo ez entzun. Ez entzutien da. Ez ondo entzun. Ez duzule entzuten. Gorra. Ez duzule entzuten. Kikirri euki. Kikirri da ragazu kikirri. Kikirri? Zibota gauza barrixe, erropa barri bat. Barrixe. Gauza barrixe. Ez treinatezune barrixe. Zibota, ziboteko erropi hori, ziboteko erropi erropa barrixe. Zibota, mendixi guztu dutena, zibota. Zibota, tripi. Zontzima, zibota, tripi, bai. Eta, ni zibota bai, tripi, baina zibota ez da. Idei pestat. Zai. Barrixe. Barrixe? Barri barrixe. Barrixe. Zibota, gauza barri barrixe. Txupila, geugetxe nuena. Txupila, amatxu. Plater baten jana xeranin, jota dana garbitxu. Iegus. Estai. Bez. Bizti hori... Txupila, estai. Txupila, txupilan jau jateko, goziaretxek ekarri dago, bai, jan. Dana jan. Dana jan. Txupila, bate igual, txupila etzate platera. Plateri nekoana, ba, eka entera bai, ba, atzatela. Txupila. Hori berreti neukestote zautzen.